egin dauna da deia seiterritan alik eta jende gehiago etortzeko honea. Mobilizazio bat egingo dugula bakigu zazpitarako bagoaz Gipuzkoa plaza berriz hartzera eta asamblea daitera. Ez duguna erabaki oraindik, asamblean erabakiko dugu seiterritan bertan, zein izango den egingo den ekintza mobilizazioi visualizatzeko edo mobilizazio horri indarra emateko. Bai, argi dakaguna da, areagoa zela berriz, eta berriro asamblean egingo deula, gero zenta indar gehiago hartuko dula, eta handikan ez gaituztela mugituko gauzak atera izkigutelako. Gu areagoaz, gure ideiak area dijoaz, eta gure gorputzak ere. Bai, ustela, que eustuko ditugu.